Delegatu izateko pausoa emateko nengoela, hasieran ikara sentitu nuen. Ez nintzen ikusten. 8 urte daramatzat delegatu bezala, eta 8 urte hauetan egia esan da momentu oso gogorrak bizi izan ditugu eta momentu oso onak ere noski. Estimatu den noski asko elkarren artean dugun babesa, elkar zaintzeko kultura hori. Besteak momentu jakin batzutan beharra daukaten edo zure laguntza barba dute, entzun lehenbiziko, eta entzuta gero saiatu laguntzen. Guretzat, abia puntua eta helmuga da. Pertsona garelako, abenduaren batean bozkatu lau.